Tarte hau, Tolosa Motorrek Kia Niro 7 urteko bermea duen kotxe hibridoarekin babesten du. Tolosaldeko Peugeot eta Kia Motors etxea. Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Nola izoazte prestaketa lanak? Bueno, ja neko bukaeran esan zakeu, etzegu asko kostatu, ja lehen urtetik ningen da genukan kostatu zeguna gehiena, plataforma guztiak genuen, da aurten materiala erosi, montatu dugu, gehien bat atzeko honen arten, eta margotzea eta itxura matea. Lan handia hartzea aldezu zuek? Bueno, behar du nade azkenen. Musaiatzek aldean ondo nahiten, da, atatzen bezala. Gu guztua pasatzeko da, así que... Pentsatu azkenen Gabona eta inguru hortan Gabonetan nola, eta gero asko koen azterketak inda ibiliga, eta urtarrien pixkatoko batuta ibiliga, baina urtarrietikan otxaia bitarten, hilabete baten, pentsatu nola egin, zeitxura eman, da montatzen, hasi. Materiala eta lortzeare ez da errexezan? Bueno, azkenen bauko jendea mundi hortan ibiltzen bai lanen da pixkat ibilita, eta orduan materiala behar genuna egurra eta hola zan gehien bat, pintura eta hortan ibiltzen jendea genukan, da, zegu asko kostatu. Eta iganden, kuadrilla hundia ateako zate, zenbat ateako zate gutxora? Aurten gutxora bera 50 bat. Baiz, oain dela 3 urte hola juntatu ginen 2 kuadrilla, 3 kuadrilla, esan dezakegu, eta 50 pertsona bat juntatu. 50 juntauko zeate, baina gaur ikusten dugu lanen horren beste izatela, ez? Hemen 6 pertsona hola izatela. Beti iztegu, berdinek aitzu izate lanen, nola izate hori? Ez beti berdinak ez da, saiatzekea aldeunen etortzen, hoen azten zehar da baizaiaz, eskolakin da, universidadekin da, lanakin da bai jendea ibiltzela, eta aldeunak etorri, aldean baino, baina, denan arten, aldela denan arten. Zaila da dena batea jarrita bai azkenen lana motela goingo dut, eta batzuk gehiago itegue, beste gutxigo, baina saiatzeka banatzen lana. Aurten atako gea txirrindulariz, Tolosako bira. Tour de Francia ideia hartu eta Tolosara ekarrita. Eta azken ikutukin, motibatuta, gogokin, esan ilusiokin. Eta iganden zingo duzu, dantzan bat prestatu zue, koreografian bat, ze musikakin da pixka kontatu iguzu? Atako gea gatuko gea behatzik aldea hemen, azkeneko gauza prestatu edo, eta aurten jokatu zaigu egoki ingurun jartze ganden, orduan araino jongo gea. Eta dantza eta dantza, bitarten dantza eta arten musika jarri, poten bat hartu, eta hoxe parranda pixkat eta ondo pasa. Eta kuadrilla hundia ateako zate? Bai, geha 2 kuadrilla, gu geha 17 bat, eta gero beste kuadrilla da beste 10 bat edo, 30 pertsona inguru. Eta mozorroa pentsatzea eta asko kostatu altzaizue? Beti nahizu zerbait originala edo pentsatu ez, urtero bestela traje berdinak izatea, hippie, indio, bakero, eta zerbait berezia nahi genuen. Ia zatea ginen Txikito Fest, Munitxeko da hemengo kulturak nastuta edo, eta aurten nahi genuen, zerbait bai, kanpokoa dena, baina hemengoa. Orduan, jende asko gustatzen zaigu txirrindularitza eta pentsatu gero Le Tour de Francia hemen Tolosan. Eta karroza itek lan asko eman dizue? Aurten ez hainbeste, strukturalen urtetik genekan, eta orduan gehien bazan margotu, dekoratu, ideiak pentsatu, baina aurten gara egiten helikoptero txiki bat, Tour de Francia netean bezala, eta horrekin zerotik anasegea, baina ez dela lehen urteko berdina da, margotzea besterik ez. Gu espezialki pixka berandu goaz, besteekin alderatuta nik uste. Baina egia bai margoketa kontuk egiten, eta nik uste pare bat egunetako jau bukatu, eta guandik anteiatu falta zaigu, baina pipa. Zertaz pentsatu zuen ateatzea, nolako egingo zuen karroza? Guandik ez da, egatzen egia pixka, kuadrillako asuntotan bakizu trajek erosteako guandik azkeneko unetan iten deula normalen, baina guain gozdan atxuria utzi eta diseinuare hortxe daka ordena ilun prestatzeko, eta
Eta ikusiko igual, erromatarrez hola, o imperioko kontuk eta. Zuek orduan azken momentu artea zuzu pentsatzen. Gu beti azkeneko martxo arte, kuadrillako hauekin, zen eizitea, azkenen aldana. Eta iganden zema pertsona ateako zeate? Kuadrillan, 13 bat, hola. Gero bakizu beti jai asuntotan da, beti juntatzea daizkizu, espero behintzat omen 30 baino gehiago ez jotzea karroza, baina bueno. A ber, animatuko gea bertzo zeitea. Dia pra senhora se lembrar daquele tempo que vivia lá na roça com uma filha na barriga e outra filha pra criar. Bueno, ja azkeneko ondarrak, azkeneko apurrak egiten, da hau dijoa Islas Canariaseko hango esango dugu tipikoa diena ez, bango Guanches Canarios eta egendak eta hori, Kanarioi buruz. Batekin nahiko ez, da beste bire indituzu ez? Bueno, hau biak bat dira, hau da remolke horrena eta gero beste hori astelenen ateratzen den karroza da. Beraz, izugarrizko lan hartu zuek ez? Noiz hasi zineten baudena prestatzen? Gabonak eta pasata seitun, preparatu eta, bueno, baino gehien bat beti iazkoa aurreko urtetako aprobetxatzen ditugu, ez? Saiatzen gaintzat, zehatzen, aurrezten bintzat gauzak. Eta pentsatzeare lan handi izangoa, ez? Zertaz mozorrotu, ideia originalak izatea. Noski, karnavala bukatu eta belaxe berriz pentsatu, datorren urtean zeingo dugu eta hola hasten gara. Eta pentsatze karroza hori, baina mozorrok koreografian bat, oso zere prestatuko zenuela? Koreografia, mozorro, Guanche Canario, traje tipikoak, simil batzuk, eta gero hango dantza antzeak, dantza tradizional bat ingo dugu. Piskat gure erara, baina antza handia daukan dantza bat. Ikusten dugu landa lan izateela, azken momentuko ikutuke baten, kontatu iguzu, zer muz dijoa? Ondo, no sé, sin más, ondo. Kontatu iguzu pixkatzea izaten iten, nolako, Atako geha Harry Potterretaz, eta geha fondo aiten, azkeneko aldaketak iten. Eta noiz hasi zineten hau dena prestatzen, noiz hasi zineten pentsatzen zuen mozorroa? Hasi mozorroa pentsatzen iraietik, hola. Eta goia, deitzen karroza eta iteko peñaskalea eta hola, abendu hasieran, hola, eta geho mantzigoenen pintatzen atope. Eta lan handia izate alda? Atxaldero etortze gau, eta goenik angatzen zaigu. Eta iganden zema pertsonateako zeate? 31 bai. Tarte hau, Tolosa Motorrek Kia Niro 7 urteko bermea duen kotxe hibridoarekin babesten du. Tolosaldeko Peugeot eta Kia Motors etxea.